Getxoko udalak 3 milioi euro bideratuko ditu aholkularitza, prestakuntza, sareetako lankidetza, trebakuntza, enpresa berrikuntza, sustapen eta udalerriko sektore ekonomikoa ikusgai egoteko eta dinamizatzeko COVID-19 ondoriozko egoerari aurre egiteko. Besteak beste, Getxobonoren edizio berri bat martxan jartzeko asmoa dugu. Jarduera ekonomikoetatik datozen udal diru sarreretan sartu beharreko neurriak eta balizko onura fiskalak ere hartuko ditugu. Alarma egoera ezarri baino lehenagotik, martxoaren 14etik, atsedenik hartu gabe lanean aritu gara. Udaleko Getxoko herritarrei osasun krisi honetatik eratorritako egoera gainditzen laguntzeko. Lehenik eta behin gure arretan nola ez, pertsona eta kolektibo kaltetuenentzat izan zen, egoera ahulean daudenentzat, arlo sozialean eta ekonomikoan, eta gizarte zerbitzuen bidez egin dugu lan hori. Udalerriko ekonomia eta merkataritza sektoreekin ere ari gera lanean. Oraingoz, abian dira zenbait laguntza ekonomiko, gero aipatuko ditugunak. Eta babes neurri hauek egoeraren bilakeraren arabera aldatzen joango dira. Ez ditugu ahaztu behar ere gure kultura eta kirol sektoreak, gure gizartearen beste zutabe garrantzitsu bat dira, gure babes osoa jasoko dute.